Euskal Telebistako ikusleok, jaun Andreok, agurterdi eta ongi etorri Koruñatik Riazorren gara. Hortzango senadian atzo hementxe jokatu ziren Euskotren eta Euskal Label ligei dagokien hirugarren jardunaldia eta arraunzale fineno jakingo duzuen moduan Oriok egin zuen denborarik onena Euskotren ligako txandan arraun lagunak 7 segundora eta Euskal Labeleko onena atzo Bermeo Urdaibai izan zen 7 segundo terdi, hori Hondarribia hirugarren 10 segundora eta 15 segundora berriz Donostiarra, baina ondo dakizuen moduan bi jardunaldietara jokatzen da Zidade eta Koruña bandera eta beraz gaur erabakiko da banderak nork astintzen dituen. Atzo bete-beteko itsasoko estropadak ikusi genituen, itsaso handirik ez, baina lantza giroa izan genuen, eta gaurko giroaren inguruan, esan dezagun, giro ona bai, baina haizea uste baino indar gehiagorekin dabilela une honetan, eta hemen badakigu gauzak gertatu egiten direla, ez usteko asko ikusi izan ditugu hemen, azkeneko urte hauetan, eta ea gaur goizak zer ematen diguen. Lur Uribarren, egunon? Egunon, Iba. Zer moduz gara? Ondo. Bueno, oraintxe esan berri du, atzo estropada bete-betekoak ikusi genituela, bukaerako, hortxe, itsasbera garaian eta lantzagiroa ere, jarri zen, gaur ura gora dator, eta esango nuke, iragarpenak esaten zuena, baino, haize gehiago dabilela, iritzia eskatu nahi dizut, gaurko giroaren eremuaren inguruan, Lur. Bai, bueno, momentuz ikusten da haizik apur bat joten dauela, hain barrun ez da askorik igartzen, baina, bueno, gaur igandi dale, ez normalin igandetan haizik gorantzi egiten dau, eta iguonek esan da modun, hori jok eta Bermiok dekoe tartetxo bat hor aurrera pauso emon da, eta ber gaur ze pasa den dan. Hori da, ea zer gertatzen zaigun azkeneko urtetan, esan eta esan ari gara, hemen ezusteko handiak izan ditugulako. Arraunlari egin dugu, Sara Gandara, badakizue, arraunlariei mikroa luzatuz, Euskal Telebistako mikroa eskeniz, euren testigantzak jasotzeko. Sara Gandara, egunon zuri ere, konta iguzu, zer giro sumatu duzun arraunlarien artean. Egunon, Sara. Egunon, Ibon, Lur, ETV-ko ikusentzule, iritsi da Koruñako bigarren jardunaldia eta beti bezala, protagonistekin hitz egiteko abagunea izango dugu, eta hasteko Juan Mari Etxabe, arraun lagunakeko entrenatzailea daukat hemen aldamenean, eta berari, galdetu beharko diogu, atzoko estropadari buruz, eta gaurkoari buruz ere, bai, ez da, egunon, Juan Mari? Bai, egunon. Bueno, atzoko estropada, hor borrokan hasietik gatu gina atzea, egia izan, kalian korrientieko zera zango zian, gogu ez ginala usten maila honen nina ditu, joatekoen eta bueltakoen be denbotan tor ginen, ez, horrekin gatu ginen, estropa ez gu zango txarra izan ikan, baizi, hori jo beto, gu minio beto inzitule gauzak, eta zorien du besek ez gatzen, ez. Eta gorko, remontada zaila izango da, pero intenzi horrekin, ez, asko ez azkenian, ekipoa ni uste ondo dagoela, ondo aigela lana egiten, eguan oso ondo ebili gala, eta ez momentuan posible dugula berriz egon, helburu horrekin atako gara, eta zerratik ez, bandera bila. Sabíamos que aquí Coruña, según las condiciones, iba a ser, siempre es un campo complicado, este año más, porque estamos ahí, o parece que estamos ahí 6, 7 equipos en un pañuelo y un poco que te despistes te lleva al farolillo de cola. Y yo creo que eso va a ser una constante a lo largo de la temporada y lo que tenemos que evitar es estar ahí muchas veces en la cola. Txoko estropada purrete impotentzia puntu bateaz, ez gendun asmatu ez aurreko domekan ez atxo, ez gendun gauzak ondo egin, eta gaurko planteamendua hori buelta motea, eta alik eta puntu gehien jasotzea. Bueno, atxoko iritsize ona, eukido guzoa, azkeneko tramue basta esan hain ona, nik uste dut estropada osu eukitxe kontutan, nahiko rendimentu ona monto gule, irabaz egin dugu, eta hori be oso garrantzitsue da, ganera alde politarekin, baina gaur beste estropada bata, ikusten dut ere muebe atxo baina purbeta ize egitza gongo dela, orduen, espata goi-goien eta gu kankalurrean. Espatak goi-goien eta hankak lurrean, horixe Iker Zabalak, Bermeoko prestatzaileak, egindako adierazpenak eta beharko hankak lurrean. Sarrerakoan esan dugu eta atzo aipatu genuen, iragarpenaren arabera itsasoak bera egingo zuela atzotik gaur bitartean eta esan dezakegu, itsaso altuera handiago kolaturik ez daukagula, baina haizeak nabarmen uste baino indar gehiago hartu du eta une honetan
pentsa, 18 eta 20 kilometro ordu bitarteko, haize ufadak dauzkago, eta alde horretatik, adiskidea, beno, ez ustekoa, edo hemen badakigu beti kontuan direkin ibili behar da, Lur Uribarren, baina ez dakit, neu behintzat, etortzerako, hau nuen, espero. Bai, ez, danak osbardin ez da. Egon gara onatorri aurretik talde batzuko kidikin berbetan, eta inok ezpan espero. Egitezan ordu honetan aiziko lan joten bada, normalien donbekatan gorantza zuten da. Orduan, bueno, ni petxatan gaur bai, ikuskizun politxe emongo eskuela arlonari guztik. Itxas bera, 7 eta 56 minutuan izan da, beraz, ura gora dator, eta itxasgoraren ordua, ordu 2 eta 8 minutu 70ko koefizientearekin. Eta iruditan, atzoko lehenbiziko jardunaldiak Euskotren Ligan utzi zigun sailkapena Orio 11 minutu eta 26 eunenekorekin, 7 segundo eta 8 euneneko galerarekin, Arraunlagunak bigarren lekuan, Donostiarra 11 segundo terdi pasatxora, eta laugarren lekuan, urruti ez, baina laugarren Tolosaldea 15 segundo eskaz galduta Oriorekiko. Horrek zer esan nahi du? Banderarako leia zabal-zabalik daukagula, eta iruditan berriz Euskotren Ligako sailkapen nagusia Orio buruan, 11 puntu eta 2 garaipenekin, Arraunlagunak 10 punturekin, beraz, puntu bakarrera, baina garaipen bat gutxiagorekin, izango goan, Etxaberen kuadrilak estraineko irabazi zuela Bilbon, 3. lekuan Donostiarra 6 punturekin, eta 4. lekuan berriz Tolosaldea. Tolosaldea horra, gaur goizean, zuzeneko irudiak ditugu hauek, eta horiek Tolosaldeko ordezko arraunlariak genituen, Ramon Erostarberekin ere, itxaspertu bat egin dugu gaur goizean, eta esan digu, gertu daudela, baina batez ere, estropadan irtera momentu horretan, horre indar falta edo asko sumatzen dutela, eta gero ontzia azkar doala eta borrokarako daudela. Ea, zer erakusten digun, Tolosaldeko ontziak, besteak beste, gaur, debutari bat izango duelako, non eta arraun luzea hartuta, pentsa. Bai, gauza derra ez da, debut bat eitzi olako liga batean, neska gazte batek, Maialen amondarain parkatu, eta, ia suertidekon eta disfrutatzeko horiekon. 16 urte, zenbatekin egin zenuen debuta, Lur? 16ekin bai, Bermion, 2004. 2004an, Aizperro entrenatzen zuen, Bermio hartan, ez da? Bai, Aizperro, Iker Zabala bera, Aitor Balda, talde hortan egitezan, gero hortik entrenatzaile asko urte zen. Ea, buruz ari naiz, Lujan Biopatroi, Baborrean Etxabe, Santi Zabaleta, Julio Kaskante, Aizperro bera, Estriborrean Txapaz, Eneko Joren Bekez Musan, Jauna Bosgarren tostan, Aitzolarri Zabalaga ere antzen, Zulaika, Balda, bakarren bat aztu dugu, Ola Zaharra nahietan Gorka izango zen, Gorka, Iker, espaldati zebilena. Bai. Alexander Esteban, bai. Zaldiak domatzen lanak? Bai, horre batiz asko eta esperientzia askoko traineru izan, bai. Eta, buruz ari gara, ez dugu hemen txuletarik prestatuta ekarri. Hau guzti esateko, gure gaurko komentarista Lur Uribarren, 16 urterekin, pentsa Bizkaia handi hartan zela, eta gaur aukera hori izango du, elitean debuta egiteko, 16 urterekin, esan da moduan, Maialen, Amondarainek, bien bitartean ikusten ari gara, hemen Riazorgo estropada honen berezitasun bat, hause bera ere, badela alegia, nondik botatzen dituzten, traineruak, alegia ondartzatik. Bai, gauza politxe da, ez da, azkanien estropa eremu berezitze da, da ondartzi eta estropa eremu batera dauz, traineruk ondartza albun egoten di, eta beroketak eta itxeko toki izamen dau, eta egizezan leku ederra da arronerako. Leku ederra bai, baina hemen badira, alegia, ondartzatik traineruak ontziratzen, itxasoratzen diren lekutik balizara bitartean, arrokatxar batzuk badira, eta egiari zor, behar den bezala, buiekin eta, ongi gidatzen dituzte traineruak, baina esan dezagun, hau,
bueno, arriskutsua ez dut izango, baina hemen istripuak ere ikusi izan ditugula, lantza giroa baita, hemen nolabait konparazio azkar eta merke bat eginda, Donostiako badiaren antza hartzen du, eta nolabait ere, bueno, itxasotik datorren olatua asko arrotzen da, eta Donostian ez bezala, baina Donostian ez bezala hobeto izan da, hemen arrokak daude. Bai, askotan, aizik fuerte joten badau, ez da, deriba fuerte bata, askontu zibidaz, arroka gehien bat, Maria goizen ez ikusten, eta hor dauz, orduan erne biltzeko tokitze da. Beno, traineruak pixkanaka balizetara hurbiltzen, horra, lehorreko epailea, eta ara, hause, erakutsi nahi genizuen, irudia, hause baita, benetan, irudi fidagarria, haizearen joera zein den ikusteko. Lehenbiziko kaletik, Donostiarra bigarrenetik, Arraun Lagunak hirugarrenetik, Orio, eta laugarrenetik, Tolosaldea. Aukeran jarrita, zein aukeratuko genuke? Atzo bat azona, baina, bueno, nik beti naz erdiko kalik aukeratzeko partidari zuzak, nik erdiko kalik aukeratuko nahan. Gaur bai, ibili bidala erne ibon, irtera, kaizonekin, danak arraun eta erne semaforuri. Begira esate baterako, arraunlari guztiak, Donostiarra lehenbiziko kaletik, denak arraunean. Danak. Baurak eta bandera zuria argi, semaforoa orentxe. Urtendi. Bueno. Lanera bota dituzte, laguntziak, haizearen aurka, haizea indar handiz, 20 km orduko ufadak, une honetan txe, eta lehenbiziko erreferentzia, Arraun Lagunaken aldekoa da. Bai, nik ustot gaur, atzo pasatakuta gero, gaur danak urten izan, lehenengo paladatik egurrien da ziztu bizin, zehatxo hori jok eman golpe bat aziratik, eta gero amaierera arte hori jok dominagoan estropai, baina bueno, gaur ikusten da danak urten dizela tarti zabaldu nahi zen, eta estropa politxik ikusten. Esan duzun moduan, Orio kolpea eman zuen, eta batez ere, brankaz, joaneko luzean, eta gaur ikusten da, une honetan dagoeneko, Orio eta Arraun Lagunak, barka, estropadaren buruan, kokatu direla, eta gaur iruditzen zait, haize honekin eta arraunketa behar bada, lehentxeago zabalduko dutela ontziek. Bai, gaur da oso garrantzitsu nik uste dut, bizkarrak oso harin botatxera, haizin kontra itxeko, eta arraunketa zuk esan zumodun ondo bukatu. Donostiarra ikusten dugu aldaketa bakarra egin dugu, Rufo Urtiz bereak, oian elabaien, estribor espaldatik, ari da, eta Maialen alkorta ekarri du, hirugarren tosta estriborrera, ondiz laku berri, Santurtziarra, estriborretik baborrera pasa, eta lehorrean geratu dena, Magi Pui. Beno, bi olearrak, une honetan estropada buruan dira, hemen berriz, Arraun Lagunaken untzia, eta 14koa, eta gaur aldaketa bakarra, Etxabek erabaki duena, 5. tosta baborrean gaur lanerako, Beatriz Piñeiro, lehorrean geratu dena, Lorena Gartzia, gainerako 12 arraunlariak, eta patroia atzokoak. Beno, dagoeneko, oraindik babesik ez dute galdu, Lur, baina haizea zuzen zamar jotzen, Bai, da bigarren minutun ja 3 segundoko tartia da hori jok, bat Arraun Lagunak ere, baina ordoioz. Hemen Orio eta Patxi Frantzesek aldaketa, dezente egin ditu, 5 aldaketa, hain zuzen ere. Frantzesek erabakitakoak, estriborrean lanerako alaine berezi hartua barka 4. tostan, eta Andrea Ubina, 5. aurrekalari lanetan, gaur Mireia Uranga atzo Biki Piñeirok, bete zuen brankari tostan, eta baborrean sartu direnak, Uxue Urra, 3. tostan, Eider Barroa, gaur lehorrerako, eta Noa Biainok, bete du, edo ari da betetzen, atzo Oiane Iraolak egin zuen, Arraun egin zuen lekua. Bitartean, hemen aurreratu dizuegu, Tolosaldean, gaur, aldaketa garrantzitsu bat badela, Arraun luzearekin lehenbiziko aldiz, Maialen Amondarain, eta gainera Ramon Erostarbek, beste 4 aldaketa ere egin ditu. Estriborrean Magi Urdan Pileta eta Ane Zelaia, eta baborrean Irene Sierra, eta Malen Eskitxabe. Eta dagoeneko, oraintxe, babes guztia galtzen, haizea indartsu, eta ikusten dugun moduan, irudi honetatik garbi ikusten da, olatua nondik sartzen den. Estriborra muratik. Bai, momentuz ikusten da GPS-in danak euren kalin mantentzen da bela, eta, hor, Arraun Laguna junda purtsu bat estriborrera ez. Gero haiziaz, haiziaz hartzeko
favorez, ziabogora esango du. Eta bueno, momentuz ikusten da momentu duela, batzuk pestainak indoiez, beste batzuk, bueno, momentuz pestainak ikusten guz, baina... Taparekin ere ikusi dut, Bai. Donostiarraren branka, eta bestea ikusten ari garena, atzo ez bezala arraun eusten ari dela Orioren lehenbiziko oldarraldi honi. Nik uste dut atzo hor eukin bela, ez da, hori jo aziratik gunzan, eta gero oso gatza da, buelta emotik izen manezkak biluzedek ezelako. Orduan, bueno, gaur nik uste dut, estrategize izen dela aziratik topera urten, eta bueno, hor doi ez, a ber. Aizia aipatzen ari gara, eta esango nuke, nire iritzirako, nire juzkurako, atzo, estriborretik eixiago, jotzen zuela, gaur zuzenago ote datorren, sartzen ote den, errezelo hori daukat, Lur. Bai, ez da ikusten ondo kanpoko bandera zelan duzen, ametik, baina itxura guztideko bai. Beno, horra, arraun lagunak eta Orio eta arraun lagunak, une honetan, horiak aurretik, pare bat tosta, horixe esaten digu, GPS-ak, erritmoari dagokionez, Oriotarrak, 34 palat erdian, atzo 34 palatik ez ziren, pasa, kanporantz, eta hoi bezala, arraun lagunak, Oriotarrak baino, minutuko palat erdi, 2 minutu gehiago jos, horrek ez du hori baino esan nahi, alegia, treneru batzuk, bere arraunketak eskatzen du, sarriago arraun egitea, neurriak ere bai, toleteak ere bai, eta hori Lur Uribarren datu hutsa baino ez da. Bai, argi da, bez. Askotan eure dakile zer ritmo erun eta zer zentzazio deken barrun, da, bueno, garantzitsu da, ona zitxosuaz, arraun luzeitzi eta zentati ondo bukatuz. Atzo ziabogan Oriok 5 minutu eta 39 segundo, ardezagun, erreferentzia moduan batez eren, haizearen joera zein den jakiteko. Gaur, denbora, gehiago beharko dute, ea. Franka aurretik, Orio kontzia behar bada eta behar badakari naiz. Ea trabesten... Oso ziabogona nerea perezek, Oriope bai, baina nik uste Donosti sartu jako hor, arraun laguna sartu jako hor, parkatu, eta nik uste sartu jako hor musturra. Arraun lagunakek? Bai. Astudillo galegia? Astudillo da, parkatu. Nerea Perez, Donostiarrako patroia? Parkatu, bai. Hori da. Eta irteeran, segundu horri eutsi egiten dio, Oriok, eta argi, atzetik Tolosaldea eta Donostiarra, lehenbiziko tiradizo horri eusten ari baitira, eta une honetan, Tolosaldea gainera, Donostiarrari, tostaren bat sartu dio. Donostiarrak esango nuke, arraun lagunak ez, Donostiarrak egin zuela, behar badatzo, ortengo estropadarik onena, ea? Bai, astudioko soziagoan egon dago, asko guztadaz. Hor badabil, haizea eta hor olatua ere bai, Eta atzo bezala, horranketik sartzen dena, eta iruditzen zait, barrura, pixka bat baino gehiago bultzatuko duela, olatu horrek. Bai, hor da bize, GPS jantzan, segundo bi, arra lagunak egin, eta hori jo estropa daulon. Kaleari eusten, biontziak kaleari eusten. Hori da. Horra, Oriotarrak luze oraindik, arraunketa ongi bukatuz, iritzirako, presari gabe ari ziren hor, konzentrata ez, nik uste neskak burumeuko da bela, atzoko denporak hor, 6 segundoko karamelotxu badeke, eta, a ber, jueza da ipina hor tartin, nian filazioak eta zera andaluzen. Lur Uribarren, barrurantz, poparean, olatuan joan edo bailaran joan, oso ezberdina izaten da, olatu gainean badakigu zer egin behar den, ongi bukatu, behar bada pixka bat bizitu, eta bailaran segi luze arraunean olatu etorri artean. Bai, hori da, azkanin estropa ere mun bi parte boten di, itxosokuk eta bailaran, eta bailaran bai da apur bat burua zigideana eta arnaze hartuz, da olatu datorren aprobetxa, baina kanpun olatu bizia iz. Beno, une honetan Oriok 2 segunduko abantaila du, segundo bat, 2 segundo hortxe, GPS-a dantzan, baina badirudi, banderarako leia horretan, seguru zamar dabiltzala Oriotarrak azkeneko 2 minutu hauetan 9 segundo irauli beharko lituzke, arraun lagunakek, baina gaurko 4 puntuak jokoan, une honetan arraun lagunak Orioren parera etorri da,
Eta, zenbat, 2 minutu, hori esek, falta dituztenak, besteak garrantzitsua, erritmoa noizigo erabakitzea. Alegia, unea noiz aprobetxatu. Askotan holan zatozenin pike baten, azken momentu arte, izaten da ondo kalkula bida amaierie, ze harin igonezkero rimue, heltzeko igual kosta, eta berandu igonezkero berandu da. Argi, une honetan Arraun Lagunakek estropadaren burua hartu du, horra Arraun Lagunak. Bai, olatu doi, Olatu, bai jauna. Erritmoa sarrituta dagoeneko, 38 palada minutuko joz, eta une honetan hortxe ikusten dugu, zenbat traineru erdirik ez, bi ontziak estriburrera etorri dira, olatuak hobeto baliatzeko. Bai, bi segundo, Arraun Lagunak azkarrago dator, eta honek esan nahi du, azkeneko minutu terdian, Arraun Lagunakek hori ia traineru osoa sartu diola. Bai. Ikusten da jamen, bai abarrun, enfila zine bat, metro bat enfila estriburrera, aurrera askutxen da bela, Eta nik uste dut Arraun Laguna zertatzen da biela, eta, badoi pori, segundo batera barriro, baina, azken zati zen. Iruditzen zait, Arraun Lagunakek erritmoa lehenago altxatu duela, normalean, poparean, bitreneruen artean ere erritmo diferentzia izaten da, Orio basuago, Arraun altuago, eta irudi honetan, bai garbi ikusten dugu, zenbat, treneru erdia baino gehiago. Treneru beterik ez, zenuke esango, lehenbiziko kaletik, bi ontziak, Oinori olatu hartu dau, hor da giz, olatu bat aurretik, olatu bat atzetik, hor da giz. Segundo bat. Haunbea, astropa maiera politxe ikusiko, bizek ikusten dira ritmo ikonda, eta ber. Kontua da, orain, Dakarten norabidea aintzat hartuta, hori okusten duen olatua, Arraun Lagunaki etortzen zaiola. Bai, hori ez, askotan, helmugaletzen zoiezen ime bai, olatu txiki batek adotzu hor parin jarri, eta bueno. Argi, Orio eta Arraun Lagunak eta Orio, badirudi gaurko garaipena eta 4 puntuak Arraun Lagunak entzat izango dirila, baina banderak ez dirudi ospa ingo dionik hori. Hortxe, une honetan zenbat. Hiru laurden, Arraun Lagunak entzat izango dira, gaurko 4 puntuan. Arraun olatu non, eta sartuko da errez. Arraun Lagunak entzat, gaurko garaipena eta 4 puntuak, Oriotarrak bigarren lekuan, baina Nadet Agirrek astinduko du, Zidade da Koruña bandera 3. Tolosaldea, ara, 4. kale horretatik, estropada bikaina eginda, orain arteko onena, eta 4. lekurako Donostiarra. Bueno, hause, bigarren jardunaldiak, utzi diguna, eta benetan, aipagarria, Arraun Lagunak, 7. minutuan, hortxe atzetik zebilen, segundo bat, 2 segundo, azkenean, egoera irauli, eta gaurko 4 puntuak, Arraun Lagunak entzat dira, eta uste dut, Sara Gandarak, bai jauna, hortxe Itziar Eguren ikusten dut, aurrera Sara, Itziar Egurenekin. Itziar Eguren zorionak. Eskerrik asko. Bueno, garaipena bigarren jardunaldian, banderak ies egin du, baina 4 puntuak zegoentzako dira. Bai, 4 puntuak eta lidertzare gure alde dator, da igaz bezala, banderari gabe, baina lidertzakin bueltatzekea etxea, eta ondo, neskak reakzionatu dute, atzo, ligaren gora berekin da, ez duten asmatu estropadan, hori joiz hori ondu, bandera eramandulako, baina, pozten naiz neska berriro erreakzionatu dutelako, eta balio duten erakutsi dutelako. Ze polita berriz ere liga, ez da? Bai, neskenen arraunak hau behar du, horrelako taldeak ikustea tope da biltzala, eta egile esan, arraulari hori bezala kristian inbiria pasatzet. Gaur bezalako egun batean gainera izearekin eta dagoen, natura horrelakoa da, esan genezake, eta erakutsi dute, balio dutela. Bai, ikusten da, klutan lan handi egiten nahi dela, eta postua benetakoa danean, horrelako ikustariak ikusten ditugu, eta egitea esan zorion du, zerrekan, neskak irabazitenean Arraun Lagunakekoa, porzikago ez, postekoa da ikustea, edozen baldintzatan ere, nola arraunik jauten goi mailako arraulariek bezala. Zorionak, Itziar, eskerrik asko. Baitaz ere, venga, aio. Itziar Eguren pozik egongo ez daba, Andrea Astudilok, ez du banderarik astinduko, baina horra iruditan, bandera Zidade da Koruñako, selkapen behin betikoa,
bi jardunaldietako denborak aintzat hartuta. Oriorentzat bandera 21 minutu eta 58 segundo. Bigarren lekuan Arraun Lagunak 5 segundo eta 36 eunenekotara. Hirugarren lekuan Tolosaldea, oso garrantzitsua, hau, Erostarberen kuadrilarentzat 22 segundora, eta laugarren lekuan Donostiarra, hori da, gaur puntu bakarra pilatu du Donostiarrak, eta lider aldaketa ekarri du honek, begira, Arraun Lagunak, 14 puntu, Oriok bezalaxe, bi ontziek bina garaipen dituzte, baina azkeneko garaipena Arraun Lagunakek lortu duenez, sailkapeneko buruan, Arraun Lagunak, eta argi, hirugarren lekurako ere, borroka, bizi-bizia baitaukagu Donostiarra hirugarren, 7 punturekin, eta laugarren Tolosaldea 5. Sara Gandarak, Oriotarren presidentea, alboan du. Aurrera, Sara. Josu Esnaularekin bai, zoriona. Eskerrik asko. Bandera bai, baina 3 puntu ez gaurko honetan. Bai hori da, gaur Arraunek aurri hartu dugu, azken 4 jornada, bi behintzat bi guretzat, eta bandera bat atzoko denbora baliatu da guretzat pozik. Horako bandera bat lehen urten hasi aurten berriro, ondila guretzat hau. Hori esan arrizun, pozik egoteko motiboak baditu naiz eta gaur garaipenak iaz egin duen. Bai, dudik gabe, nik uste 7 minutu baina ustete aurretik inditugula, eta gero azkenian aldein digue, nik ondo guztua egoteko asteburu egin deula, baloratuko da gero barruko lanak, baina segi eskatu behar da honean etorri eta bandera batekin bultatzea, zoragarri. Itziarri ere esan diot, zen polita doan denboraldia, Bai, hor barruan egoteko sufritzeko da, baina esan ikusteko polita dihoa eta hori da behar deguna, lehen urtean antzeko juntzan, eta orten itxura doka, igual jungo da bi bakoitzantzako, eta hemendik aurrera ikusiko duze gerra eukitzen den. Zorionak eta eskerrik asko, Josu. Ba, eskerrik asko. Nahiko esan digu, polita bai, ikusteko joango dela polita, baina hor, Zarauzko Ikurriñarekin bukatuko da, Euskotren Liga, iaz orduan erabaki zen, pentsa ze berdintasun izan genuen, eta aurre ikusten genuen, urtea asterako, denboraldi asterako, bi ontzi hauek elkarri mokoka, arituko zirela talde horretatik, pronostikoa, bete egingo da, eta itxasoak eta urak erabaki beharko du, baina gakoetako bat, koro altxatzeko presioari eusten jakitea, hilabete terdi honetan. Jolanda, egizan, posgarria ez da Euskotren Liga baten olako piki eukitzi, ez, baina hartin. Eta gaur ikusi, bitxu Maialenek zelako debutu eukin dauen, ziago gozuna emon dau, eta eharra gente barrize eta kanteratia Euskotrenen martxan aztie, eta ikusten da hemen momentu da, Euskotren Ligan. Horra iruditan, Andrea Astudillo eta bere arraunlariak, sailkapeneko liderrari, dagokion, Mallota janztera, torriko dira, hemen pare-parean daukagun, ontzira, eta ara, patroirik onenari, dagozkion puntuak, gaurkoak, Nerea Perezentzat, gaurko laurak, 3 puntu Andrea Astudillorentzat, 2 puntu Maialen Amondarainek eta puntu bat Nadet Agirrek. Eta honek bestea beste hemen, sailkapen honetan ere, aldaketa eragin du, Nerea Perez jarri baita, sailkapenaren buruan, 12 punturekin, bigarren lekurako berdinduta Agirre eta Astudillo eta Agirre, 10 punturekin, eta laugarren lekurako, Tolosaldeako, 3 patroiak eskarmentu gehien duena, Zorozabal, 4 punturekin, eta 2 punturekin, aurtengo 2 debutariak Olaia Barriuso eta Maialen Amondarain. Eta garbi esan zegun, orten aurre denboraldian, urte hasi aurretik, Ramon Erostarbek, patroi gazteak zituela, Barriuso eta gaur debuta egin duen Maialen, debutariak, Maialen Amondarainek, eta, azkeneko orduan gainera, Zorozabal bere atorri zen, pixka bat postua indartzera eta alde horretatik, aitzakiarik ez du, zerak, Ramon Erostarbek. Horra, Donostiarra, ontziaren ondoa etorri, eta une batetik bestera, Nerea Perez, Donostiarrako patroia, bertara hurbildu. Beste bat ere badut, maniobra hauek eta kontuz egin beharreko izaten dira, Lur? Bai,
zeizeten, gaina iziaz, barkutela eta urbiltzi. Arraunek askotan egoten kapur eta egoten batzen maizturak eta, olako maniobrata. Eta begira, men arroka bastarretan, nola usten duen olatuak, berriro esango dugu, aparteko itxasorik ez, baina mugimendua, bai, espero genuena, baino handixeagoa, eta orain, aipatu dugu lehen ere, ura gora dator, horra, Nerea Perez, musuak jasotzen, eta banatzen, eta Joseba Urkiolak, EITB, Eriako Kirol zuzendariak, ezarriko dio, EITB saria, patroirik onenari, dagokion, Mailota, Nerea Perez alde horretatik gustura, baina iruditzen zait, atzo estropada, dotoretik orakoa egin zutela, Donostiarrek arinduko dio, gaurko laugarren posturren pena, behar bada, Mailotak, baina buruko min pixka bat eramango dutela etxera. Laugarren postua eta segundu batzuk ezkero, hartako dabe euren konklusiok, eta normalizatzen da, bueltarako bidaizia betiko konklusiok betaten. Bueltarako bidaia luzea izaten da, ona denean, gozatzeko nahikoa denbora izaten da, beste aldekoa denean, horrek buruko minak areagotu egiten ditu. Donostiarra, pentsa, puntaren puntan ia ez, baina duela 2 urte, nola ibili zen, benetako aukerekin esate baterako, Donostiako bandera irabazteko, pasaden urtean, Jose Ramon Mendizabal, aritu zen, entrenatzaile lanetan, aurten berriz, Rufo Urtizberea, beste ziklo batean dira, trainerua, odol berritzen, eta arraunlari gazteak eta berriak ikusten ari gara, Donostiarran, eta sailkapeneko 3. lekuan kokatu dira 7 punturekin. Arraun laguna ikusten dugu orain, ontzira hurbiltzen, eta hauek bai, Lurruribarren askotan dioguna, kirolean garaile izateko zeinen garrantzitsua den, kolpeak jasotzen direnean, hori nolabait ere hartu, alden ondoen, kolpe bat, atzokoa bezala goxea, ondo hartu badaiteke, denbora pasatzen utzi, ordu batzuk, baina gero, berriro, buelta eman bertzaio, eta lanari berrekin bertzaio, 0tik hasita. Bai, holan da, gainera arraunet, liga hontan, zapatu da homeka eta estropadak, eta zapatu estropa txar bat inezkero, jaken bilako buelta moten, garrantzitsu den, eta, arraunek hori dau, eta behitxu, bandera ez, baina lidertza egiteko getxera. Horra, Andre Astudillo, Xubane Uribarrena ikusten dugu, hortxe, txikota heldu, eta Astudillo igoko zaigu orain, ontzira, harin, hori da. Liderari dagokion, Mailota jantziko du, berriro aipatuko dugu, bina garaipenekin, berdinduta, 14 punturekin, Arraun Lagunak eta Orio eta Arraun Lagunak, horra, Borja Rodrigo, Joseba Urkiola, Leandro Azkue, eta hori da, lideraren CaixaBank, Mailota jasotzen, Antonio Lema, CaixaBankeko, hemen bertako, Galiziako zuzendariaren eskutik. Neska pozaren dan txaloka, eta behitu. Bai, begira. Banderarik ez, baina gaurko garaipena, gaurko 4 puntuak, eta pasaden astean, gaur 8 aipatu genuen, aukeran jarrita, hobea izaten dela, gaur Oriotarrek bandera eramango dute eta bandera astinduko dute. Baina ezberdina dela, larun batean irabazi, edo igandean irabazi. Alegia, igandeak uste baitu, agoza aporea, aste osoan lanian jarritzeko, Lur. Bai, hori argi da, bez? Baina liga hontan puntuk nik uste dut, oingutan izan da bandera 2 egunetakue. Baina azkanin puntuk oso garrantzitsu ez da. Bigarren postu bat egun baten urrengo irabazi ezkero, gozatu itzen da bai, baina liga mailera begire, hemen ezin da galdu puntu bat ez, bestelan gero liga maileran fakturi pasaitzen da. Andre Astudillo,
gustura, liderraren mailota jantzita, eta orain Oriotarren txanda izango da, Josu Esnaolak, Oriotarren presidenteak esan da moduan, iaz astindu zuen bandera Nabetagirrek, eta gaur ere ontzira igo, eta garaikur preziatua jaso eta eskaintzeko aukera izango du. Horra, Oriotarrak gaur aipatu dizuegu, Patxi Frantzesek, 5 aldaketa egin ditu, ontzian, gaur ere, brankaz, ongi, eta esango nuke, bueno, hausen iritzia, kontuan hartuta atzoko estropada gaurkoa, Oriotarrek 4 luze horietan, bat puskatu zen, luze batean puskatu zuten, atzoko lehenbizikoan. Finean, erabakigarria izan da lur, atzoko hori. Bai, argi da, bez, atzo lanako zendu bezen, eta bueno, ikusi genuen, lehenengo luzinataren denpori, gero bigarrein espengila batara, baina lanak ondoin bezen aziratik, eta bitxu, gaur ordeke premizu. Saria, eta ez nola nahikoa gainera, Zidade da Coruña bandera astinduko dute Oriotarrek, horrek ikusten dugun bestea, haizeak gogor astintzen jarraitzen duela, hemen Hortzango badia, Hortzango senadi honetan. Horra, Nabetagirre gusturazko, horra, posteko emanaz, zaleei, arduradunei, eta horra, Borja Rodrigo, Tekareko presidentea, Urkiola jauna, Leandro Azkue, Eusko Jaurlaritzako arrantza eta akuikultura zuzendaria. Horra, kaba botella, txampainik ez, zuzenketa hau ere egin ditute, astean zehar, jasoko du, Tel Maria Vázquezen, eskutik, eta bandera, horra, txekea hori ere garrantzitsua, Monika Martinez, Koruñako barka, Kirol zinegotziaren, eskutik, horra, kaba botella ere, zanda moduan, Tel Maria Vázquezen, eskutik, Hortxe. Zer momentu lur? Bai, zu badakizu zer den? Horre gotea eta horiek dana jasotzea. Bai, egitezan, bai, ez. Lan hona ditzen zuen satisfazio da, eta bueno. Eta horra, bandera, Juan Borregok, Koruñako, turismo eta hiri segurtasuneko zinegotziaren eskutik, bandera hartu, eta Nabetagirre, euren arraunlariei eta hemen gauden guztioi, bandera eskeniz. Haze momentu alur. Bai, egitezan, bai. Akoruñalako leku baten gainera, asteburu bi estropako bandera da, ez espeziala eta, bueno, egitezan ederra. Bueno, bandera hartu, txapela jantzi, txeke ere bai, eta buelta. Gaur, ustaliak zenbat ditu gaur, ustaliak 10, orain dizema falta den lanean jarraitu behar da. Orain gozatu, Oriok bai, arraunek ere baditu, motiboak eta bihartik aurrera berriro egurrerako. Bai, holan da, ez. Ondino liga hasieran gauz, asko geratzen da. Eta, bueno, garrantzitsu da, ja ondizi hori lehen zanguna, ez. Puntu junatzen, eta liga amaierako, bueno, kontsoitzu batekin egoti. Ja, koronari, forma bat emoteko, puntukin. Ea ikusten ditugun, Oriotarrak, arraunak jasotzen, hori ere usadio polita deba. Eta eutxi beharrekoa, nire ustez, banderak hartu, behar den bezala, pixka bat hortik urrundu, eta ikusten ditugun, Oriotarrak, arraunak, zerura, altxatzen. Horra, gozatzeko uneak dira hauek. Gaur Oriotarrak, bigarren izan dira, baina kirolaria jakin behar du, nola baitere, distantzia pixka bat hartut, ezan, bueno, gaur gauzak behar badaz dira atera, guk nahi genuen eta pentsatzen genuen moduan, baina bandera gurea da, eta hau gozatzeko unea da. Bai, argi da, bez, nik usto, eta eukin dabe, estropai kontrolaute, azken momentu arte, egizera arron lagunake, bueno, aurre hartutxela, baina jakin dabe, nik usto, burin okin dabela, hor momentu ibon. Hor arraunak, horra, Oriotarrak, Zidade da Coruña, bandera astinduz, Nabetagirre barka, eta bere arraunlariak. Beraz, hause,
ikusi dugun eta jaso dugun irudia Euskotren Ligak eman duena isteko. Jarraian Euskolabel Ligako 3 txandak ikusteko aukera izango dugu iragarkientzat tarte bat eta berriro gara bueltan Koruñatik.